Kaixo, aste ekonomiako ikasturte berri bati ekingo diogu. Az gaitezen. Ikusten dugunez, abuztuan gizarte segurantzako afiliazioak gora egin zuen Euskadin. Izan ere, abuztuan lortu zen erregistrorik handiena. Datua ona bada, joera hobea da. Gorantz jarraitzen baitu. Lan merkatuarekin jarraituz, Euskadin langabezian dauden pertsonen kopurua abuztu bateko txikiena izan zen 2008tik. Gainditu gabeko ikasgai gisa emakumea dira oraindik ere kaltetuenak, 60% inguruko portzentajearekin. Azkenik, Euskadiko industria jarduera murriztu egin zen uztailean. Zehazki, 4,6% jaitsi zen. Datu horrek aurreko beste batzuekin batera, industriak Europa osoan bizi duen uzkurdura etapa erakusten du. Alemaniako tren makina ralentian dagoela, eta horrek bete-betean eragiten dio Euskadiri. Hurrengora arte.